Kaixo, gaur Mystic Grey jolasa aurkeztuko dizuegu. 4 eta 7 urte gomendatutako jolas bat. Karta jolas bat da, bikoteak egin behar dira karta hoiekin, orain azalduko dizuegu nola. Hainbat karta datoz hemen, bikoteak egin izateko, bikoteak puzzle modukoak dira. Hemen goian marrazki berdinago bikotea dela jakiteko, eta gero puzzlea osatzen dute, adibidez horrek. Beste bat adibidez, hemen ikusi etxe. Hemen beste bikote bat izango genuke. Eta hemen Mystic Grey, katu bat. Nola jolastuko gera? Karta guztian ondo nahastuko ditugu. Eta karta guztiak banatuko ditugu. Orain, 3 jokalari bagina bezala jolastuko naiz. Gutxi gora bera, ez banaketa osoa egin du. Zein da lehenengo pausua? Bakoitzak bere kartak hartu eta ea bikote bat duen begiratuko du. Hemen gure kasuan, uste ez daukadala, batez. Txerria ez. Bai, hemen. Nik bat edukiko nuke, hemen, orduan bikote hau, baztertu egingo nuke. Urrengoak, berak berdina egin beharko luke. Begiratuko luke, ea, bikoterik baduen. Bueno, gainetik begiratuko dut, ez bat ere ikusi. Batzutan bikote asko atatzen dira eta bestetan batez. Honek, hemen bikote bat badu, baztertu egingo luke. Eta hemen beste bat, hau ere baztertuko luke, eta hola geldituko litzake. Zetan nahi ikusi, nor daukan katua. Nik ez, hemen. Katuak norbaitek eduki behar du, hemen. Honek dauka, Mystic Grey. Orduan, jolas hasiko da. Bakoitzak bere kartak hartuko ditu, besteek ikusi gabe, eskutan, horrela, eta ezkerrekoari lapurtzen hasiko da. Orduan, nik ondokoari karta bat lapurtuko diot. Karta honekin ikusi beharko dut, ea beste bikote bat egiten dut. Kasu honetan, bikotea lortzen dut, deskartatu egiten dut. Orain, hemen honek, honi lapurtuko dio karta bat. Begiratu beharko luke honek ere, ea karta hori lapurtuta, bikotea osatzerik baduen. Badu, beraz, hor apartatuko luke. Hemen honek, neri. Karta lapurtu, eta bikotea osatzen duen begiratu. Ez errez. Nik ondokoari. Mystic lapurtuz gero, ni xili-xilik, hemen, ea ondokoak lapurtzen. Eta hola jarraituko genuke, bikote osoak osatu, eta azkeneko kartarekin gelditzen denak galdu egiten du. Ez dakit zuei, baino neri, 80. hamarkadako katu beltza bazegon jolas bat, iguala. Hortara asko gogorarazten dit. Beraz, oso jolas erresa, eta divertigarria, jokatu, probatu eta gozatu.